Txertoaren aurrean esteptikoa dan batek, esatea, bueno, nahikoa da txertoakin eta ez begiratzea horri, pues hori ulertzen da. Baina ez da hainbeste ulertzen. Txertoarekiko jarrera ortodoxoa, ofiziala, txertoa behar da oso importantea da eta esan, eta ari begiratzen ez diona. Eta are okerragoa, hori koinzitzen baldin badu gainera, nolabait, Kubarekiko miresle izan dako norbait, oain badirudi Kubarekiko dauzkagun zorrak kolpetik ahaztu inditugula. Eta, bueno, pues lezio bat ematen ari zaizkiku berriz ere.